Bost abadek itxialdia eta gosegreba hasi zuten Bilboko gotzaindegian 1969ko maiatzaren 30ean. Latz ordaindu zuten frankismoko elizari aurre egin izana, eta Zamorako kartzela berezian sartu zituzten. Presoaren lehen egin beharra baina, ies egitea da. 40 urteren ostean, Alberto Gabikago Geaskoa, Xabier Amuriza, Josuna Beran eta Julen Kaltzada beren historia kontatza erabaki dute. Dagoeneko, zendu den Nikola Telleria 5. abadea ahaztu gabe. Hamarkada hori, 70-70ra hori izan da Euskal Herrian niretzako hamarkadarik esplosiboena, maila guztietan. Kanpoan zegoelako mobilandiak, eta sektore guztietakoak. Bai, langileenak, ez ere, gero ikasleak, eta bueno, abadeak ere osartu ginen, pesak ere, osartu ginen batzu. Olakori, frankismoaren denporan da, orduan da, jenteak bazekoen gogoa ere, grina ere, ba, zehau zer ikusteko, orduan, gorakada izan zen, ba, dana, orokorra izan zen. Balago egintzak zara egite zuten, ba, jerarkia bera, eliza ofiziala, kompromiso larrian jartzen deben, ze euren eremuan, poliziak ezin eban sartu elizaren baimenik gabe, orduan erakutzein beharra den herrian neurrean, ba, eurak emote dela baimenat. Guk ez dugu nahi privilegiorik, baina hori baimenarena zeuk grabe behar duzu, eta zeu izango zara historiaren aurrean, emon duzuna. Gozegoela bat egitea egitik, baimena eman duzuna, zeu izango zara. Badakigu eman duzuna. Badakigu eman duzuna. Hola izan. Claro, abadeak juzgatzen, detenitzen aztea oso txokantea zen orduan. Gu orduan ginen, nik beti izan da, Julio Iglesias baina popularra ginen orduan abadi. Madrilen zentzazio izan zen, nire juzio izan zen ian, pantakto bat batez be, sotanak inikustia kalian prozesio ondizan Madrilen, laro behi abade, garo, hori zen. Baina ez abade batzuk, Gabik hau epaitu zutenean, hau, honen kasu ezagutzen ezeban, numerik ezeban Euskal Herrian. Eskuidun torturatzen bagaitxu egu, ordu bai armatzen dana. Ebrina, ni betzen neure ere txiza, eh? Ba, genekien estadoaren txat jasan ezin jazela, abade batzuk horre, abade batzuk endreratzen ebitzea. Horretin, nik uste dut, kondena ere eredu garria izan zela, ez? Gardinekoan, kartzelan amaitu behar nebala. Baina amaitzekotan, geure ekintza bategaz, potente bategaz geuk egindakoak. Honeri urte bi imon biharrik, ama bi urte bi imon. Azkenean, Tribunal Frankistak 12 urteko kartzela zigorrarekin Zamorako espetxe berezian sartu zituen. Hala ere, berehala hasi zen handik ihes egiteko plana gorpuzten. 16-17 metro ziren zulua, errazintoa zegoen kartzela ingurua errazintoa egoten da, garitak eta han barruan. Garitak. Da, azkenean ziur zema metro zedunan, da, bueno, azkenean 10-11 metro doziren, orduan, azten zara, ormaren barrutik. Horma, azpitik, zimentazioa sakona izan balitz, ba, esan hain sakona gertau. Ba, hori azpiti pasatu, gero bestearen azpira pasatu, hanbe azpiti pasatu, eta beste aldean dana jota, 16 metro ziren. Erdiko, presintua da dana jota. Ba, ilargia ere, bai, segune erabakita zegoen, ilargirik zegoen gau batez, ilargia gau batez oso harri zuria zan, da ilargiak egun du, barkitasuna egiten zuen, orduan, izan behar zuen, gau egilunena, atera behar ziren orduan, ze afalostean, ordu bete zegoen, afaldu eta 10 izten gintuzten handa, tarte hori aprobetxatu behar zen. Urte eta erdi zuloa egiten pasata gero, 1000 komeri gainditu ostean, behin zuloa prest eta ieseko eguna jarrita zutenean, zoritxarrak kolpatu zituen Euskal Abade hauek. Guarda batek harrapatu egin zituen bete-betean, kalera ematen zuen zulo baten inguruan. Hori izan zen, halako krueltasun probientziala urtebet terdizien, hainbeste paseu. Dana hain llegero horan, hau zelan izan egin, ematen du baten bat zain egon zela hori gertatzeko, baina gertatu zen, ze gaitik, ba ezken duen argitu. Eta hala, errua denen artean banatu beharrean, hitz egin da zeukaten bezala, Josu, Alberto eta Jon Etxabe egin zituzten zuloaren erantzule. Hauek, segurtasun handiko kartzela batera eraman zituzten, eta bestei, zigor desberdin bat jarri zieten. Handik urte batzuetara, askatu zituzten, eta ordutik 40 urte pasa dira. Sotanak aspaldiatzean utzita,
euren historia, euren ahotik kontatu nahi izan dute.